Kimietorri nahi don, zertan agindu inorri. Eta erantzun egin nahi diot, eganean izoko horri. Aingeru guardan kategoririk, zugez eman benidorri. Aruntz eraman eiten dituzte, ta onuz berak etorri, ta onuz berak etorri. Gure Andonik egina digu, analisi zabala. Hemen jendea ez dagolako, motela edo apala. Aingeru guardan batu direnak, gaur Benidorren bezala. Baina Andonin ork esan dizu, jubilatuak dirala, jubilatuak dirala. Jubilatuak diren ez diren, ze burruka, ze sesillo. Perso bakarrak zorraldezake, hemen hainbeste tensio. Zarra ez da nahi zarra deitzea, hori xeen untesio. Urte gutxian eskeni dute, horrein beste atentzio. Horrein beste atentzio. Jubilatuak aipatu eta, eman nahi ditut bidatu. Lehen izketan nengon batzukin, jende kuadrilla pilatu. Nian emilen beste bi hauek, ezin nitula bilatu. Batek esan dit beste bizarrak, ez altziran jubilatu. Ez altziran jubilatu. Bera lanean jardun edota kotizatzea, zeure buruaren zat mesede, gauza hoiek argitzea. Gertaditek ezu trantze baten, aurrez aurre aurkitzea. Zuguste baino zailagoa da, kontutikan bizitzea, kontutikan bizitzea. Kotizazio eta lanekin, enezen bat buru hauste. Amabost urte zibaetara urtero ekarri gaituzte. Bertxolariak ipuina ondo montatu dute nik uste. Lanik ez dute egiten eta lanak ematen dituzte. Lanak ematen dituzte. Garaibateko fundizioak, garaibateko labiak, arostegiko tximilu zerrauts, etziren askoz obiak. Bersolariak geran neurrian, alperrak gerak grabiak. Begira hemen zortzi atzapar, kolperikan jogabiak, kolperikan jogabiak. Eta oraindik iristen zaio, behatz punte eta odola.
hauek bezela bizitzea nik enun hartuko inola. Beñata bilok hemen kantari, amabos bat urte ola. Hauek lehen aldiz helduko ziran, Franco bizirik zegola. Franco bizirik zegola.